PSNek hartutako erabaki autoritario desberdinengatik, protesta egitera joan ginen beste 100 gazterekin batera, Lizarrako jaietako bajadikara. 100 horien artean, elkarlanean ibili diren 3 polizio gorputz desberdinek, 27 pertsona hautatu gaituzte prozesu errepresio bat irekitzeko. Argi dugu, protestarako eskubidea ezin dela mugatu salantzen ditugun instituzioek berak ezarritako markoetara. Kasu honetan, gainera, Lizarrako ohitura eta usadio den bajadikaren aurkako erasoa da. Eszenatokia UPNek eta PSNek ezarri dute. Haien bozeramaileen hitzak eta ekintzak ikustea besterik ez dago. Baina prozesuan instituzio desberdinak murgildu dira. Bai gorputz polizialak, bai epaitegia eta baita halako egoerak ahalbidetzen dituen legea ere. Instituzio eta UPNren autoritarismoaren aurrean, elkartasun antolatua da gure armarik onena. Horregatik ere, deia egiten dugu datorren asteazkenean goizeko 9:00 Raimundo Elkanasterok jasango duen epaiketan gure babesa adieraztera. Azkenik, ez dugu onartuko inolako zigorrik protesta politikoaren eskubidea erabiltzeagatik. Prozesua eten, stop al autoritarismo!